Gaur gaude hemen salatzeko Gurutze Gorria, Caritas, Asociación Española contra el Cáncer, Acción contra el Hambre eta Sekretario Gitano elkarteak salatu digutela Nafarroko Eskuartze Sozialeko hitzarmena milaka langileen lan baldintzak arriskularrian jarriz. Ez dugu ulertu nola gertatu daitekeen hau, elkarte hauek bazekitelako oso ondo gertatzen ari zen guztia, gomidatuak izan ziren momentu oro parte hartzeko, eta horren etortzen dira kutri juridiko honekin, ez? Guretzat lotsagarria da egoera hau, eta exigitzen dugu lehenbailehen salaketa hau kentzea. Gainera ez dugu ulertzen nola gertatu daitekeen hau, ez? Adibidez Caritas elkartea, Nafarroako Eskuartze Sozialeko hitzarmenetik deskolgatu egin zenean, eta baita ere Gurutze Gorria zuenean aplikatzen ari, ez? Gurutze Gorria berriki lan hitzarmen propioa sinatu eta argitaratu egin da Nafarroako Aldizkari Ofizialean, eta beraz ulergaitza egiten zaigu zergaitik egiten ari duten hau, ez? Nafarroan bazterketa sozialan dagoen jende guzti hori hartatzen duten milaka langileen lan baldintzak arriskularrian jartzen ari dituzten momentuan, ez? Thank you.